Javier Etxabe, arratsaldeon. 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 Zer Eskerrik asko. Gu ondo, geure burua saldu nahian, lana topatzeko, lana bilatzeko, lana hobetzeko. Hori da. Nonbait erosten gaituzten, lan munduaren plaza azoka berezi horretan, zuk i-team taldean egiten duzu lan, zuek aholkularitza, enpresei aholkularitza lanak egiten dizkien enpresa bat zarete. Hori da. Nazioartetik ere zuei eskaera asko iristen zaizu, Alegia, ingenieriak behar direla, edo langilea behar direla, erabateko eta besteko profilak, eta kurrikulun munduaz gizon honek dena daki. Beraz, berak esplikatuko beharko digu, lan munduko azoka xelebre horretan geure burua nola saldu behar dugun. Oso ondo. Nola egin behar da kurrikulun bat? Hasiera batean, azkarra eta argia. Gehien bat horri bat edo bi horri aldetako luzera izan behar du kurrikulumak. Ze pentsatu behar dezute, kurrikuluma irakurtzen duen pertsona horrek 20 segundu baino gehiago ez diola eskeniko. 20 segundu besterik ez dizkit eskeniko, Javier? Irakurtzeari bai. Irakurtzeari bai. Pentsazazue, kurrikulumak irakurtzen dagoen pertsona horrek, egun guztiak kurrikulumak irakurtzen dabilela. Eta, bueno, azkenean, 100 kurrikulum dituzunean, bakoitzari eskaintzen diozun denbora hori oso murritza da. Ja, beraz, azkarra eta azkar irakurtzeko modukoa eta argia. Eta zei jarri behar da? Bueno, hasiera batean norbera jarri behar ditu lanpostuarekiko harremana duen balako ezaugarriak, ez da? Adibidez, ingeniero baldin batzara, argi dago, ingenieritza ikasi dezula, jarri behar dezula, hori argi dago. Zenolako lan eskarmentua dukazun, argi eta garbi jarri behar duzu, zenolako funtzioa, tasak eta bar, bete dituzun zure lan esperientzia hortan zehar, eta gero zenolako hizkuntza maila dituzun, eta beste trebeziak edo baldin badituzu, hori saiatu behar da, baldin bada horri alde batean jartzen. Baldin bada, eta gehienez bi horri aldetan. Zer ez da egin behar kurrikulum batean? Gezurrak adibidez, ez? Gezurrak. Gezur txikiak adibidez? Bai, gezur txikiak. Jendak asko engainatzen du hizkuntzarekin. Nik uste dut hori, askotan entzun dela, jendeak ezaten du, zein da zure ingelesa maila? Jendeak orokorran altua jartzen du, eta gero, altua baino gehiago kaso, ertaina da. Horregatik beste herritan, Australian eta barra adibidez, eskatzen da puntuazio konkretu bat edo zehatz bat bere ziurtagiriarekin eta bar. Horrelakoak izaten dira. Eta kurrikulum batean gainak gezurretan harrapatzen bazaituzte horrek ja txikia izanagatik. Txartel gorri izaten da. Eta gero, lan eskarmentua eta ikasitako gauzak eta hori nola zeratu behar da? Zer ima martzaio garrantzia edo ze... Azkenean, ez dakit, pertsona gazte bat baldin batzea eta lan eskarmentu asko ez baldin badukazu, egokiena izaten da lehentasuna ematea zure ikasketei. Hau da, ikasketa unibertsitarioak eta egin baldin badituzu, horiek lehen atal batean jartzea. Bigarrengo atal batean jarriko genduke lan eskarmentua eta hirugarren atal batean hizkuntzak eta gero, ez dakit, informatika aldetik zenolako trebeziak dituzun eta bar horre jartzea. Eta afizioak eta horrelako gauzak? Baita ere garrantzitsua izaten da. Ze askotan, kontratatzen duenari gustatzen zaio jakitea lanetik kanpo zenolako esperientziak dituen pertsona horrek. Ez dakit, izan baldin bazara, ume txikien futbol talde baten entrenatzaile bat adibidez. Hori garrantzitsua izaten da jakitea, hor askotan ikus daiteke lidergoatzo bat, jendearekiko harremana edukitzeko errestasun bat, eta hori garrantzitsua izaten da, pixkat ere aipatzea, ez da? Argazkiak bai, ez? Guri enpresari izten zaizkigunak erdi izaten dira. Eta horrei ez dio ginorako garrantzia ematen. Hau gure artean kurrikulum bat, sarrera eta helburua, alegia zergatik, eta hori guztia, datu personalak, ikasketak eta hizkuntzak, lan eskarmentua izango litzateke, interesekoak izan daitezken datuak, eta amaiera hau zer da, motivazioa eta referentzia profesionalak. Amaieran, enpresa askoak eskatzen dutena alde batetik da jakitea zein den hautagai honek bilatzen duen edo duen motivazioa, hau da, pixkat jakin zein den zergaitia pertsona honek lan konkretu bat bilatzen duen ze hori, konkretu hori, motivazio konkretu hori, eta referentzi profesionalak
gehien bat kontrastatu egiten direlako. Hau da, aurrez izandako lan eskarmentu hortan, zure buruzagi izandako pertsona baten erreferentziak edo bien erreferentzia jartzea, gomendagarri izaten da, ze enpresak askotan hori kontrastatu egiten dute. Ja, eta gure artean, mutila zaren, emakumea zaren, tira hori izenetik ja antzematen da, ez? Baina ezkondua zauden, ez gauza horiek, adina. Guk, horrelakoak guk ez ditugu eskatzen, baina bai enpresetan kontutan hartzen direla. Egoeraren arabera... Baina gehiago esango dut, ja, baina nik ikasketak amaitu ditut, baina hondik ez daukat lan... Bai, eta krisi egoera honetan, jende gehiagi dago, ezta? Ja, horrago kasuetak kurrikulum bat egiterakoan, Bai, hor, saiatu berdana da, aurkezpen gutun bat prestatzen, non saiatzen zea zure alde kualitatibo hori erakusten, ezta? Eskarmenturik ez daukazu, baina seguru eukituzula joi batzuk, afizio batzuk, lehen esan dudan hori, ezta? Ez dakit zenolako futbol talde baten entrenatzaile izan naiz. Ez dakit gurutze horrian, ez dakit beste motako ONG batean lana egin dut, bolondrez bezala, horrelako gauzan ikuste eta aipatu egin behar direla, bestela zaila da, lizentziatu berri batentzat, berak ditun gaitasun edo trebezio horiek edo motivazio horiek azaltzea, ezta? Javier, eta tabernari izan naiz? Tabernari izan baldin basea, saiatu bertzea hori ere pixkat balioan jartzen, ezta? Akaso lizentziatua zea eta zure ikasketa gorentzeko, taberna baten egontzera lanean, horrek esan nahi du, besorarekiko arreta landu dezula, talde lanean aritu zehala, estreseko egoera batzuk bizi izan dituzula, batzutan dazkazu, 20 pertsona batera eskatzen eta norra ikaso egin, guzti hori da nik uste dut balioan jarri behar dana, ezta? Nahiz eta esperientzia horrek asko ez aportatu, bai aurkezpen gutun hortan jartzea badago, ezta? Eta, balioa badu. Munduko toki askotan egiten zuzuelan, non dago orain eskaera? Eskaera, gehien bat, hemen Europa mailan Suedia eta Alemania esango genduke. UK edo Inglaterran ere badaude lan aukerak, baina gehien bat Suedian eta Alemanian. Beraiek krisia, badirudi dula 2 urte buelta eman ziotela eta oin beste gora baten daudela. Ego Amerika? Ego Amerika hasi da, badijoa 6-7 urte gorakada batean, nik usten dut hemen Europari gertatu zaiona, guk eukideen jetxiera hori beste alde batera joan dela. Nik askota esaten dut krisia dela eguraldia bezala. Hemen egon geha urte askotan antizikloi batekin eta nibili borraskarekin. Ez da gauzak aldatu dira, eta badaude aukera gertatzen dena soldaten aldetik desberdintasun handiak daude. Hemen, ingenio batek 30.000 euroko soldata baldin badu, akaso hango enpresa batean Ego Amerikan lan egiten, bere soldata 15.000 eurotako izango litzateke. Javier, ingeniari ez garenok jai daukagu? Ez, badaude, lan aukera asko daude. Ingeniariak ez direnentzako, nahiz eta lan eskarmentua ez izan. Suertatzen dira, gertatzen dena, prestatu egin behar dela, nik usten dut hizkuntzak pixkanaka barneratzen ari gerala hemen kulturalki, eta horrek aukera asko ematen dizkigula. Bai gaudela, esaten dugu bezala oso ingurune industrial batean, eta badirudi ingenieroa ez dena ez duela lan aukeragik. Badaude. Hemen gauza mugitzen hasi zaizkigu? Pixka suspertu da, baina indikan krisian gaude. Bai, oso motel da. Eta oso gaizki egin dudana da, kurrikulumaren helburua zein den ez zehaztea. Amaierara gutzi dut, baina hasieratik jakin behar dugu denok buruan kurrikulumak ze helburu izan behar duen. Kurrikulumen helburua da elkarrizketa lortzea. Eta elkarrizketan helburu izango litzake lan eskaintza lortzea. Hori laburbiltzen baldin badigu, zein den lanpostu baten bilaketaren zea bat helburu hau izango litzake, ez da, prozedure laburpen hori. Beraz, lana lortzeko, bi ate egongo lirateke eta bata izango litzateke elkarrizketa lortzea, eta kurrikulunak hori du helburu. Hori dudari gabe, hori da helburua. Eta gero dator ja, elkarrizketa lortu badugu, bigarren pausua. Eta elkarrizketa oso komplikatua da, edo? Hori depende nork elkarrizketatzen zaituen, ez da. Nik uste hor dagoela berez desberdintasuna. Pertsoen arabera. Metodologia asko daude, batzuk elkarrizketa tensoak eta sortzen dituzte horrako giro tenso bat. Apropos, lanpostuaren arabera. Tentsio giro bat edo sortu? Tentsio giro bat, lanpostu horrek tentsio asko baldin badu, pixkat sortu egin behar da pertsona ikusteko, baina guzti hori noski baietz errespetoz eta
kontu handiz. Normalean, 189, elkarrizketen 189 lasaiak izaten dira, helburua da pertsona ezagutzea, pertsonarekiko feeling hori jakitea, eta gehien bat, guk elkarrizketatzaile bezala egin behar duguna da objektibotasuna eta objektibitatea eman egiten diogun lanari. Zenbat irauten du elkarrizketa batek? Izan daiteke 20 minututako elkarrizketa bat, edo nik egin duten elkarrizketa luzena 3 ordutako izan zen. Bai, Bai, kompetentzia asko analizatu behar zirelako. Erki Javier Etxabe, Ikim, benetan eskerrik asko. Eskerrik asko.